ditut eta gauza asko nahiko nituzke kontatu. Beraz, saiatuko naiz arin egiten eta gauza importantenak edo komentatzen, bale? Bueno, nik pixka bat ekimenarekin hasi baino lehen, nahiko nuke testu inguru batean kokatu egian euskaraz bizi nahi dugulako ekimena. Zait iruditzen ere, olako ekimen bat martxan jartzeko ezinbesteko baldintza danik, baina gure kasuan, nahiko nuke nundikan sortzen den kontu hau aipatzea, ez? Badira 4 urte, kontseiluak bazun, ikasle euskaldun eleanitzak sortzeko proiektu bat. Proiektu hori kajoi batean zegoen sartuta, eta sortzenek nolabait txosten hori berreskuratu eta 2 programa piloto jarri zituen, bat Dimako ikastetxean eta bestea Egia auzoko Aitor ikastolan. Orduan, ikastolan duela 4 urte hasi ginen, pixkat hizkuntz proiektu hori mamitzen, eta bertan auzoko eragileek parte hartu dute, ikastolako gurasoak, ikastolako irakasleke bai, eta Egia euskeraz batzordeko kideak ere, bageranak ere, hortan gabiltza. Orduan, proiektu horren oinarrian bazan eskolak bakarrik berak ezin duela euskaldundu. Gure haurretan erabeak, gero, kalera irteten dira, edo eskolaz kanpoko jarduerak dituzte, aisialdia dago, eta hor guzti horretan ere eragin egin behar dela. Hori da pixka bat kontseiluak egindako kontseiluaren oinarrian dagoena. Guk hori hartu eta lanean hasi ginen. Lanketa honetan, diagnostikoa egin zan lehenik ikastola barruan, baina ikastola kanpoan ere egin zan. Auzoko eragile asko deitu genituen, eta nolabait auzoko diagnostiko horretan parte hartu zuten. Eta behin diagnostiko hori eginda, plangintza osoa edo ere egin zan, ikastola barrukoa, ikastolako langileekin eta gurasoekin eta bar, baina auzoko plangintza ere egin genuen auzoko eragileekin batera. Ustez, importantea da ere hori aurrez jakitea. Helburuak, pixka bat ekimen hau martxan jartzeko, hau euskara batzordetik sortu zen kontu bat zen, Egiako euskaldunak ahalduntzea. Egiako euskara batzordea, beti korrika etortzen danean, edo euskararen nazioarteko eguna etorrenean, edo kanpaina puntuala dudenean, gauzak antolatzen zituen. Baina ikusten genuen, beste pauso bat aratago egin behar gendula, hitzaldiak ematea oso ondo dago, eta aurrentzako txokolate jateak ere bai, eta pailazoak ere bai, baina bazala garaia pauso bat aratago emateko, ez? Eta orduan ahalduntzearekin pauso bat emateko, zerbait antolatu behar genuela. Justo garai horretan hori pentsatzen ari ginala, Lutxu Egia, ari zan bere transitoekin eta, bere performance horrekin eta, orduan, esan genuen zergatik ez dugu horrelako gauza bat egiten, baina gurera ekarrita. Nolabait ugari gea ere auzoko eragileekin lan egiten, zergatik ez diegu proposatzen, astebeteko txanda, hasieran pixkat oso azaletik hasi ginen perfilatzen hori guztia. Orduan hori, nahi genduna zen, astebetez ez Lutxok egin zuena bera bakarrik hilabetez, baina gure proposamena izango zen, astebetez euskarari ahalik eta gehien eutsi. Eutsi, baina beti ere komunikagarritasun hori galtzen ez den bitartean. Hau da, nire izebak ez badaki euskeraz, tutik ere ez naiz berarekin petralduko. Ezakit, dendari batekin oso konfiantza handia bali madaukat, eta tutirik ez badaki, nik erabaki beharko, berarekin segitu edo ez. Baina pixkat indarrak jarri izan dezazkegun aukera horietan. Orduan hori, baina izan parte hartzaileen kontzientziazio horretan eragitea, eta ikustea norberaren mugak non dauden, eta aukera horiek non dauden ikustarazi jendeari. Eta hori, gero ere, pixka bat hortikan aterako dan guzti hori, guztion parte hartzaile guztion artean, nolabait partekatzea eta hortikan ere ondorioak ere ateratzea aurrera begira beste pauso batzuk emateko. Pausoak asko dira, nik hemen batzuk aipatu ditut, baina pixka bat hasieran, bai esan dizuet, auzoko eragileekin eta lanketa eginda geneukala,
baina norbanakoak ere nahi genitun, hau da gu bilatzen genitunak ere, auzoko eragilez gain ere zan, auzoko euskaldun horiek pauso hori emateko prest daudenak, eta hor egon daitezkenak izkutuan ikusten ez ditugunak eta horiek erakarri, ez? Orduan bain genuen deialdi bat, hau da, euskararen erabilera gure auzoan areagotzeko formula magiko bat izango bagenu bezala, ez? Ez da guztiz gezurra, zer egin genuen, baina hoxe, orduan, egia esan, deialdi hortara jende dexente etorri zitzaigun eta ideia aurkeztu genunean ere, gu beldurra handia geneukan. Ez genekin jendeak, esango zuen, ze astakeri mota aiziaten planteatzen, baina ez justo kontrakoa izan zen. Eta hortikan ere, batzorde bat osatu zen, hau guztia antolatu ahal izateko. Antolaketa, eragileekin hitz egin, parte hartzeko gonbitea egin, ez bakarrik eragileak, gero beraiek bere elkarte edo erakunde edo dena delakoetan ere, nolabait informazio hori zabaldu, txapak, identifikatzeko txapak atera genitun, gogoetarako barliburuskak eta komunikazioa ere importantea iruditzen zitzaigun lantzea. Hasieran bereziki komunikazioari garrantzia eman genion batez ere auzo mailakoari. Nahiz eta gero, oihartzun mediatiko handia izan duen kanpora begira. Hori ez hasieratik gure helburua izan, baina ongi etorria izan da ere. Telp tailerra ere antolatu genuen, eta guretzat telp tailerra oso garrantzitsua izan da. Jende askorentzat, ariketa oso ona izan da, pauso eman bartzuten horiei, nolabait baliabide batzuk eskura jartzeko edo, ez? Eta behin baino gehiagotan aipatzen da telp tailerrarena hori ze onura ekarri dion gero parte hartu ahal izateko. Hasi ginen lehen txandarekin, eta lehen txandari ere garrantzia eman genion, momentu horretan, hasi behar zirelako bi eragilek, 5 laguntzian hasierakoak, eta aldi berean ere nahi genuen parte hartu nahi zuen 8 asteko prozesu bat izan da, ez? Hurrengo astetan aukera ematen genuen edonor eragileetako jendeak ere parte hartzeko, eta azkeneko astean ere norbanakoak, informazioa edo zer egin behar zuen edo nondik nora eta ze baliabide behar zituen parte hartzeko. Eta egun horretan, plazan bertan, nolabait bilera informatibo bat eskaini genuen. Eta galderak, eta aldi berean ere sketch batzuk ere irudikatu genituen, sortzen diren egoera tipiko horiei, nola aurre egin edo, ze gertatu daiteken edo ikusteko eta mamu batzuk ere usatzeko. Gero txanda aldaketa guztiak koordinatu, gero eta komplikatuagoa zan zorionez, gero eta eragile gehiago zirelako eta jende gehiago, baina lana eman zuen ere. Eta aldi berean ere txanda hori bukatzen zanean edo parte hartzaile horrek astebete egin ondoren, lekukotzak hartzeari garrantzia eman genion ere. Jakin nahi genuen astebete pasa eta nola bizitu zuen edo ze anekdotak izan zituen edo berak ere momentu hortan ze ondorio ateratzen zituen aste horretako esperientzia bizi ondoren. Eta gero bukatzeko hori dena borobildu genuen egia euskaraz egunarekin. Horre nolabait parte hartzaileekin egin genuen nolako ondorioak ateratzeko ariketa bat, eta gero jaigiroan gozatzeko eguna ere izan zen. Betiko jaigiroa, baina aldi berean ere nahi genuen ere zuku atera hor 8 astetan parte hartu zuen jendeak zer esaten zuen eta bar. 3 fase zian, eta hau azkar pasako dut, pixkat lehenengo zatian bain genuen Euskararen Nazioarteko Egunaren harira auzo mailan ekitaldi bat prestatu, eta batetik ingen duen, dagoeneko Euskararen Donostiako Euskararen Udal Zerbitzuak martxan jarri zuen merkataritza kanpaina bat, eta gure auzoan kale bat egin zuen. Orduan guk hori osatu genuen, eta hori ere jarri genuen auzoaren eskura, pixka jakiteko nun egin ziteken, zein establezimendutan egin ziteken euskeraz. Eta ekitaldi horretan, guretzat importantena zen, bigarren fasearen aurkezpena, hau da, egian euskeraz bizi nahi dugulako hori zertzan. Eta abenduan bertan telp tailer hori. Hemen mapa hori, aipatu dizuedana, pixkat auzoko mapa da, eta horre euskeraz zerbitzua eskaintzen duten komertzioen borobiltxoekin daude, eta hor gero zerrenda. Hau pixkat egun hortan ingendun zabaldu. Hau, honekin ere pixka bat ondo dago, eta gaina hauei balioa eman diogu, eta pixkat hau zabaltzen saiatu gea desente, baina parte hartzaileek ere nahi zuten euskera erabiltzen ez den tokietan ere eragin. Hau da, zerbitzua bermatzen ez duen toki horietara ere jo, eta saiakera hori egitea.
Bueno, gero bigarren fasean ja, hau da, gure ekimena 8 astez izan da, esan bezala, astebete euskeraz bizitzeko esperientzian parte hartzeko gonbitea egiten genuen. Eta guk hau beti proposatu dugu esperientzia bat bezala. Hau da, ez, saiatu, alegin, beti pixkate gabiltza hor eskian bezala, eta, da, jolas bat bezala hartu, ez da jolas bat, baina, eta, modu ludiko batean, nola bizi dezunzuk astebete hori, ez? Eta hori, komunikazioa oztopatzen den bitartean. 8 astez, lehenengo 7 astetan norbanakoek parte hartu, eragileek parte hartu zuten, eta azkeneko txandan, eragileetan ordezkatuta ez zeuden norbanakoak, eta aurretik parte hartu zutenek ere parte hartu zuten. Guretzat, eta oso importantea, 8 aste horietan edo parte hartu behar zuen hoientzako lagungarri izango zitzaizkion aholkuak, irribarrea edukitzea, eta guretzat izan da klabea, ez dakite izan behar duen euskararen marka, irribarrea, baina oso importantea, eta gainera ez bakarrik euskararako batzuk onartu dute, beraien bizimoduan ere eragina izan duela. Beraz, ikasi terapia egin dugu askorekin. Gero, ezagutzen dugun jendearekin, esaten genduna, ezagutzen ez dugun jendearekin aritzeko lehen hitza beti euskaraz. Horrela ja jakingo dugu besteak zuzenean jakiten, badakien edo ez. Eta bigarren hitza ere bai, behar bada ez badaki ulertu egiten du. Eta orduan, elkarrizketa elebidunak proposatzen genitun hor. Eta erabakia beti zurea da. Besteak ez badaki euskaraz, zuk egin dezakezu nahi dezuna edo gaztelerara pasa, eroso ez da ezer pasatzen, ez badaki ezerrez, edo denda batean baldin bazaude, beste denda batera juten zea. Hori norberaren erabakia da. Eta gero, erasoen aurrean ez itzuli sekula erasoa, ze tensio horrek azkenean zuri kostu emozionala sortarazten dizu, ez justifikatu inoiz zure portaera, eta horrek ekarri du azkenean besteak justifikatu dula beria. Eta gero, ebitatu ere ideologian, historian, eskubidetan, eta gu badakigu zergatik egiten dugun, eta horrekin gelditu. Eta lagun eta ezagunekin aritzeko, eta hau izan da pixka zailagoa, ohiturak aldatzea zaila da, baina guk nahi genuen argi esan posible dela ohiturak aldatzea, eta ohitura batzuk aldatu dira, lagun kuadrillan, edo familiekideekin, edo lankideekin, edo zeinekin ere, horiekin ohiturak aldatu daitezkela argi eduki. Eta aurrez, hori bai, parte hartu behar zutenei aurrez jakinaraztea eskatzen genien. Eskatu, gero bakoitzak egin du nahi duena, eta batzuk sorpresak ere hartu dituzte horrekin. Hori pixka bat irten hizkuntzaren armairutik, emunek ateratako liburutik atera genitun, eta baita tailerretik ateratako ondorioak dira, eta horiek guztien eskura jarri ditugu. Hemen, niko beto irakurtzen detor, ohar kuadernotxo horietan, bi aipu irakurriko izkizuet, 72 ordu daramatzat txapa jertxean eta buruan sartuta, jarrita, eta toki guztietan euskeraz aritu naiz. Elkarrizketak euskara gutxian edo eta elebidunak izan direla esan dezaket pozik. Naiz eta nik kaixo, arratsaldeon esan, parekoak gazteleraz erantzun didan hainbat kasutan nik euskeraz jarraitu dut eta parekoak gazteleraz giro modu atseginean eta lasaitasunez. Honek asko poztu nau eta indarra eman dit. Eta bestea, 2016ko urtarrilaren 8an hasi zen egian euskaraz bizi nahi dugulako ekimena. Indar handiz plazaratu gara, talde eta herritar ugariren sostengua dugu eta horrek asko poztu gaitu. Iraultza txiki bateko partaide ikusten du nire burua eta horrek asko betetzen nau. Euskaraz egingo dut jarrera proaktibo bat hartuz gainera. Jarrera pertsonal hau auzoko beste hainbatekin konpartituko dudala jakiteak egiten du kitzikagarri. Ekimen hau. Plazara atera gara, euskara ahoan, eta ez dugu euskararen alde egiten den ohiko festa baten eskeman gelditu nahi. Euskaraz hariko gara simple. Hori da pixka bat laburrutakoa, eta lekukotza pila badaude hori YouTubeen eta badituzue, aukeran. Eta gero bukatzeko aipatu dudan egia euskaraz egunean, esperientzia horien bilketa bat, eta ondorioen aurkezpena, eta gero ja jaia egin genuen. Ondorioak, batetik, 350 lagunek parte hartu zuten 8 aste horietan. 23 eragile izan zian, eragileak oso bestelakoak izan zian.
Aitor ikastola aritu zen bezala ere, beste eskola bat, Maria Reina eskolari aritu zen. Tabakalera bera, elkarte gastronomiko oso tradizional bat, ez dakit, udaletxeko euskara, dantza eta musika eskola, ez dakit, oso bestelakoak ziren, mendi taldea, dantza taldea, auzo elkartea, oso desberdinak denak. Baina, ondorio nagusiak, parte hartzaile guztiek oso positibotzat jo dute ekimena, bertan parte hartzeak emozio saltza eragin die askori. Poza, atxekabea, haserrea, eta askotan haserrea da, norbera konturatu denean, erderaz hasi duela elkarrezketa bat euskeraz egin zezakenean. Horiek askotan aipatu dute hori. Indarraren eta segurtasanaren sentsazioak errepikatzen dira, ahulduntze prozesuaren hasieraren seinale. Elkarrezketa elebidunak posible direla azpimarratzen da. Kontzientzia ariketa handia izan da, bakoitza jabetu da zer egiten duen, nola eta noiz aldatzen duen hizkuntza, ohiturak eta joerak zeintzuk dituen. Indartsu sentitzeko eta aurrera jarraitzeko gogoa adierazten dute gehienek. TELP tailerran jasotakoa oso baliagarria izan da, askok eta askok azpimarratu dute. Euskaraz ez dakitenek pausua eman beharko lukete, eta horretarako zerbait planteatu beharko litzateke. Hizkuntzarekin dugun jarrera erlaxatu egiten gara eta horrelako ekimenak aktibo mantentzen laguntzen dute. Ez gaude egunero umore berdinez, baina hala ere jarrera aktibo batek laguntzen du poliki-poliki hori barneratzen. Batek baino gehiago aipatzen du inguruan eragitea lortu nahiko lukeela. Hori batez ere bere ezagunekin eta parte hartu dugun bakoitza eragile bihurtu, hurrengo pausorako, eta norberak erronka berriren bat aukeratu dagokion eremuan eragiteko eta baita norbanako moduan hobetzen jarraitzeko. Askotan azaldu den kontzeptua da txip aldaketarena. Jabetzearekin alderatu daiteke. Orain, auzoan jabetu garela aprobetxatuta, beste pauso batzuk eman behar ditugu. Interes handia sortu duen ekimena izan da, hedabideko jartzuna handia eman diote. Parte hartzaile gehienak prest daude aurrera pausoak eman eta ekimenari jarraipena emateko. Taldearen arabera behar desberdinak eslatzen dira. Batzen dira diagnostikoak, itzulpen lanak, euskera, klaseak eta abar. Bueno, eta ja bukatzeko, uste denboraz ja pasa naizela, nik, egia esan, beste toki batzutan ja dagoeneko jarriko dute martxan, Añorgan Donostiako beste auzo batean jarriko dute, Hernanin ere astontan bilera daukagu beraiekin eta asmoa dute martxan jartzeko, Agurainen ere bai, baina iruditzen zait gauza egingarria dela, benetan sorpresa handiak hartzen direla baita jendearekin ere, baina egia da, errealitatea ere kontutan hartu behar dela. Egoera soziolinguistikoa toki batean edo bestean hartu beharko litzateke olako gauza bat jartzeko orduan. Dena den espazioak guk eragileak erabilitugun bezala, izan daiteke elkarte bat, lantegi bat, Añorgan egingo dute kuadrillaka adibidez, gazteen arteko erabilera hori sustatzeko. Hori alde batetik, gero hori, edozein ekimena ere martxan jartzeko egokitzearena, Lutxuk egin zuen gauza bat, guk beste gauza bat egin dugu, Añorgakoek ere beste moldaera bat dute, orduan pixka bat hori espazio bat sortu ere, hori aldaera horiek denon artean eta adosteko. Harremanak inportanteak ere jendearen gana gerturatzea, eta hortikan etorriko dira aldaketak. Lagungarri diren baliabideak eta bitartekoak sortu. Lehen guk erabili ditugunak, tailerra izan daiteke, bideo horri bat aholkuekin, sketxak, elkarte, gutunak eta prestatu ditugunak, elkarteentzako edo gonbidapenak eta bar, merkataritza planoa izan daiteke, identifikaziorako simboloak, eta esperientzia eta estrategiak jasotzeko gogo eta kuadernotxoak edo beste edozein izan daiteke sortzen dana tokian. Eta bukatzeko ekimen hasteko ekitaldia egitea guri importante iruditu zitzaigun nolabait auzoan ere hori sozializatzeko, ez? Eta aurrera begira ateratzen diren ondorioetatik eta hori guretzat diagnostiko bat bezala aurrera begira ze aurrera pauso edo eman behar ditugun. Atzo astebetez, esan genuen, eta gu bukatu dugu bihar egunero lelo horrekin, ez? Hemen argazki batzuk nituen, pasako ditut? Pasa daitezke? Bale. Hau da lehenengo egunekoa, eta horro kuadernotxo horietan jendea jasotakoak, astez-asteko zeak dira,
eskubaloi taldea ere ez aipatu, baina aisialdi taldekoak, aurgunekoak, 0-6 urtekoak, txondorra. Hemen ja gero Lauaiz eta ikastetxea ere sartu zen, eta hor oso lanketa interesgarria egin zuten ere DBH-ko ikasleekin. Hemen musika eskola, elkarte tradizionala ere hor dago, eta menditaldearekin ere inoiz ez zuten irteera bakar bat ere egin euskara hutsez. Eta lortu genuen auzoko menditaldeak gaina aurrekin eta egite dituzte irteerak. Euskaraz egitea, eta guretzat egia esan, eta beraientzat lorpen handia. Ikastola eta bukaerakoa ja. Hoxe, informazio gehiago, ze badago bideo bat oso ondo laburbiltzen duena dena, egian euskaraz wordpress.com horretan daukazue, gero bideoa hor dago, baina oso luzea da hori kopiatzeko, baina bestean badaukazu eta benetan hor oso ondo laburbiltzen da, jendearen lekukotzak daudelako eta ondorio nagusiak hor daude. Eta informazio gehiago behar badezu ero, ekimenak abildua bagera.eus horretan pozpozik emango izuegu. Eta animatu benetan oso ekimen polita dalako. Ilusioa behintzat pizten duen ekimena izan da. Eskerrik asko.